Epa lagunok ongi etorri Stop Txapelen kanalera eta gaur mod berri bat dakarkizuet, gero jarriko dizuen azpian motaren izenak eta kaso honetan mota loerari oinarritutakoa eta hain zuzen ere Midenheim eta Todbringerrek gobernatzen duen probintzia, hemen ikusti dezakezue Otsosuriaren salduna gure maioekin. Eta ikusten duzuen moduan nahiko politak dira eta armadura hori saldia pintxoarekin oso erakargarria dela esan daiteke. Bestalde honetan ditugu flagelantean txeko hauek, baina Otsosuriaren jarraitzaileak ez dute ihes egiten, armadura gutxi daukate eta ikusiko dugu euren eraginkortasuna nolakoa den. Gero erdikaran ditugu aldabardariak bost filetan jarriak erdialdea mantendu izateko etxaiaren kontra badituzelako unitate herriak. Eta hemen dago beste flagelante unitate bat, momentu batean borrokara sartzeko. Hemen nuleko arkabuslari batzuk ditugu, flankotik erasotu izateko, eta hemen flagelante horietako gehiago hauen kontra doazenean erasotu izateko.